Kaixo ederrok, zen modu zaudete, ondo poste naiz. Ai, zenbat maite zaituztedan, bai, benetan. Naiz eta buruko min handiak eman, asko maite zaituztet. Zer egingo nukenik nire euskaldun ganorabakorik gabe? Ai, ara, WhatsApp jaso dut. Ia. Ez du nahi? Kaixo, nagore naz, zalantza batekin. Kutxara, euskaraz ondo esan da dau? LH bateko ikastolako etxerako lanetan azaltzen zan. Nire ustetan, lotzagarrixa, larraitzak esaten dau, bere txian egunero erabiltzen da bela. Iguel iztegitxo bat olentzerotan. Ara nagore, kutxara, ondo dago euskaraz. Kutxara, kutxati, kutxako, kutxan. Kutxara noa, kutxatik nator, kutxan da nere dirua. Ai, barkatuko diazue, bagizue, goaizea, zoro aizea dela diote. Bai. Barkatu. Ai, beste WhatsApp bat. Nagore berriro ere. Argazki bat. Kutxara? Koilara esateko? Ai, ama, baina. Ai, ama. Tribuaren berba guztien izenean, zer da hori? Ikastolako testu liburu batean. Mesedez, zer da? Begiak odoletan dauzkat. Zerako disgustak ematen dizkidazuen, benetan. Ara, beti esaten dizuet, zuen aiton amonen moduan berba egiteko, baina gauza bada etxean zelan esaten ditugun gauza batzuk, eta beste bat da, euskara baturako zer erabili behar dugun, eta are gehiago, eskola liburu batean. Mesedez, koilara, kas. Ai, eta larraitzori? Nor da larraitzori? Mesedez, favorez, sotoi eta arren. Ai. Banoa, larraitzori kandela beltz batzu jartzera, ia konpontzen zaio daukan arazoa. Eta bide batez, eski hura prestatzera. Gainean dudan disgustoa, eak entzen dudan. Ai ederrok, hiztegi batuaren argiak bidea erakutz diezazuela. Agur.